Azken egunetan nahiko jartzun izan du Netflixek bere edukiak euskaraz ere eskaini ditzan eskatzeko sortu den egitasmoak barkatu. Otsailaren 16an Netflix euskaraz egitasmoa change.orgen sortu zen sinadurak biltzeko eskaera da. Change.org, ez dakienarentzat barkatu, zerbait aldatzeko, izan lege bat, izan egoera bat, zerbaiten aurka egiteko edo, sortu zen plataforma bat da, eta erabaki horiek hartu eta aldaketak egiteko erantzukizuna dutenekin, modu tinkoagoan lan egin ahal izateko balio du plataforma honek. Bide hau baliatu dute Netflix euskaraz, egitasmoko antolatzaileek, plataforma honi euskal kontsumitzaileek edukiak euskaraz ikusteko aukera izan dezaten eskatzeko. 5.500 sinadura baino gehiago bildu dituzte dagoeneko, eta beraien arrazoia 2014 urtean Netflix Ipar Euskal Herrira iritsi zela, eta 2015ean Hego Euskal Herrira, hizkuntza askotako edo askotara itzulitako ikusentzunezko edukiak eskaini izan ditu plataformak geroztik, eta betidanik, baina euskera ez dela izan hauetako bat. Hain zuzen, 2 film euskaldun ikusi daitezke Netflixen, Errementari eta Handia entzuten ari garena. Netflixez gain badaude ikusentzunezko plataforma ezagunak eta hauetan ere euskarazko edukien eskaintza murritza da. Amazon Prime Videon film bakarra dago euskarazko audioarekin, Dragoi Bola Super Broly. HBO eta Apple TV Plusen ez dago euskaraz ikus daitekeen ezer. Filminen aldiz badago euskal katalogo zabalagoa, besteak beste Bypass, Txarri Boda, Dantza, Nur eta Erensugaren Tenplua, edo Olentzero eta Amilaren Sekretua. Plataforma asko daude, baina euskal eskaintzan hitzik ez. Hala ere, euskaldunen 47% erabiltzen ditu horrelako plataformak. Zortziehun mila gara euskal hiztunak, eta Netflixen bezero potentzialak gaur egun edozein izan gaitezke, beraz, 800.000 bezero potentzial baztertzen ari da Netflix euskarazko edukiak ez eskainiz. Hau eta plataformak beste kasuetan eduki duen erantzuna kontuan hartuta, euskal hiztunoi hizkuntza eskubideak defendatzeko jarri du martxan eskaera hau. Hala ere Netflixek beste hizkuntza minorizatuekin egin duen moduan, eskaria nabaria baldin bada, eskakizunari erantzuteko eta eduki euskaratuak katalogoan sartzeko prest dagoela onartu du. Badago kontuan hartzeko beste kontu bat, pilpilean dagoena azken aldian, eta hau euskal itzultzaileen edo bikoizleen greba da. Euskal Herrian 2 elkarte daude, Bieuse elkartea eta EHBE elkartea. Bieuseko langileak 2018tik daude greban, eta lan falta eta lan baldintza txarrak salatzen ari dira. EHBkoek aldiz urtarrilaren 12an hasi zuten greba, eta ETB-rako lan guztiei uko eginez dabiltza. Eta grebarekin jarraitzen badute, ezin izango dugu horrelako telesaioz gozatu. Nauk ere pozarren txikituko nituen, baina mundura oso urrundago eta eneukan haraino joateko gogorik. Freezer hori egundoko deabrua da, hori bai. Eta zenolako arroputza, urrengo ikusten dudanean, ura ere suntxitu egin behar. Hau Dragoi Bolaren bikoizketaren zatitxo bat izan da. Eta gaiarekin jarraituz, Katalunian plataforma Perlalinguak 25.000 sinadura bildu zituen Netflixi egindako eskaera batean, hain zuzen Katalunian ere, behaien hizkuntzan edukiak ikusi nahi zituztela eskatu eta aldarrikatu zuten. Orain, Espainiako ikusentzunezko legea tramitatzen ari da. Lege hau aurreproiektu bat da eta aurkeztu egin dute, eta alegazioak egiteko epea zabaldu da. Lege hau ikusentzunezko edukiak arautzeko sortu da. Izan ere, azken urteetako eduki eta plataformen areagotzea dela eta kultur eta hizkuntza aniztasuna bermatzeko eta balore zein kultura ezagutzak helarazteko tresna ontzat dituelako legeak.
Kataluniako ikus-entzunezko kontseiluak aurkeztu ditu dagoeneko bere alegazioak. Ea ondo azaltzen dugun, ze ez da erreza lege eta arau kontuetan murgiltzea. Lege honetan, aurre proiektuan esaten dena da, ikus-entzunezko plataforma digitalek beraien katalogoaren 30% Europan egindako lanei eskaini beharko dietela. Eta 100 horretatik, erdia, hau da 50%, estatu bakoitzeko hizkuntza ofizialari edo autonomia erkidegoetako hizkuntza ofizialetako bati eskaini behar diotela. Kataluniako ikus-entzunezko kontseiluak alegatu duena izan da, horrez dela desberdintzen ze tarte ematen zaion hizkuntza bakoitzari, eta hizkuntza minorizatuak ez dituela babesten. Hortaz, beraiek eskatzen dutena da, katalana, euskera eta galiziera hizkuntza koofiziala den eremuetan edukien erdiak hizkuntza horietan egitea. Netflix bezalako kanalak etengabeko kontsumo bultzatzaileak dira, baina kultura eskaparate oso handiak ere badira. Egun sareetan interneten ez dagoena ez da existitzen, eta horrek dakar heriotza digitala. Ez badago edukirik, kontsumitzailerik, hizkuntza bati heriotza digitala datorkio. Natibo digitalak ezingo dira euskaraz ezi. Ez badago euskarazko edukirik ingurune digitalean. Eta instituzioek zer diote honen inguruan, azkeneko berriek diote EAJ-ko legebiltzarkide den Mikel Arruabarrenak esan zuen Jaurlaritzak saiakerak egin dituela Disneyrekin egoteko. Disney beste plataforma bat da, baina beste aldean ez dagoela interesa handirik. Ordea, Rebeka Ubera EH Bilduko legebiltzarkideak ez du interesik ikusten gobernuan eta bere ustez katalanekin alderatuta atzean geratzen ari garela. PSek eta Elkarrekin Podemosek lehenetsi zuten EITB-en ekoizpen propioak sustatu behar direla. Hausnarketa interesgarria da hori. Animatzen zarete zuen iritzia ematera? Bi gai dauzkagu hemen. Alde batetik Netflixek edo Netflix bezalako plataformek. Netflix aipatzen dugu change.org-ko proposamen hontan Netflix aipatzen dutelako, baina balio digu HBO, Amazon Prime, Disney Gay eta guztia bataz hitz egiteko. Horietan bertan dauden edukia euskeratu behar da edo euskerazko ekoizpen propioak sustatu behar dira. Aukeratu behar da bata edo bestea edo biak egin daitezke. Nun jarri behar dugu fokua eta nora bideratu gure indarrak? Hombre, nire ustez bi gauzak egin beharko genituzke eta batera gainera gauza batek ez duelako besteak entzen, ez? Beste. Edukien kalitatea egia da urte askotan, ez? Zalantzan jarri den zerbait dela, mahai gainean dago, nik uste dut hor euskeraz ez kontsumitze joera hori etorri daitekela, ez da? Edukien kalitatea edo, agian ez delako hausnarketa zentzudun bat egin nire ustetan, hau nire ustea da, galdetu didazuelako. Eta edukiak, akaso, aspaldiko pentsakera horretatik, ez? Sortzen direlako. Zerbait berria aurkezten denean, ni jakin badakit, askotan bidean gelditzen direla. Ez? Berritzaileak batez ere direnean, eta apurtzen dutenean orain arte euskalduntzat edo euskal, ez? Kulturatzat ulertzen dugun hori. Beti ere ez dituztelako, ez? Beraiek uste dituzten zenbait mugarri izaten kontutan. Beraz, hor badago zer pentsatua eta badago zer askatua, esango nuke, ez? Kreatibitate aldetik, euskaldunok anitzak garelako, euskal herritarrak anitzak garelako, eta behar ditugu edukiak hori ere azaltzen dutenak gutik sortuta batzuk, eta beste batzuk aldiz, zergatik ez, bikoizketaren bidez guregana eraman ditzagun. Bai, gaia ez da simplea, ez da erresa. Guk ez dugu esan, gai simpleekin etorri garenik, Nei honek zalantzak sortzen dizkit. Uste dut bi gauza badaudela euskarazko edukien konsumaren egoerari erreparatzen diogunean, bi multzo edo bi mundu aztertzeko, ez? Batetik zein den eskaintza. Eta uste dut agerikoa dela, eta inoiz aipatuko honen saio hontan, eta bestela dan guk euren bizitzetan, ez? Euskal Telebistaren apostu ekonomikoa ETB bin dago, bigarren katean dago, produkzioetarako, saioetarako, informatiboen iraupena ikusi besterik ez dago, ez? Eta hor badago noski, anai txikiaren izakera,
erderazko katearen esparri lanak egiten dituen katearen sentsazioa, eta bertako langile askok aipatuko dute, noski, aipatzen dute, edo aitortu diaten niri behintzat. Sentsazio hori badago barrutik, eta uste dut ez dela nahikoa zaintzen, eta eduki sorreran inbertsio handiagoa behar lukela, eta hor badago ondarrauak bezalako oasia, altsasu bezalako oasia, etorriko dira gehiago, egon dira euskal produkzioak, fikzio aspaldi baztertu zen, hori alde batetik, eta uste dut inork ezin duela justifikatu, eta iruditzen zaitu euskal telebistak eta eusko jorlaritzak horre egin barko luketela bestelako politikarik. Baina bestaldean ere uste dut autokritika egin behar dugula, euskal iztunok. 800.000 gara, zenbatek ikusi dugu ondarrauak, zenbatek ikusi dugu azken uranditan, zenbatek ikusi dugu altsasu, zenbatek ikusi dugu bertsolari, amama, loreak, edo hain esanguratsuak ez diren bestelako fikzio eta dokumental pila euskeraz gauzatu direnak, ez? Hor sortzen dit zalantza. Netflixek etorri behar balin badu euskal telebistak eskaintzen ez duen kalitatezko eduki sorta bat eskaintzera, itzulita, bikoizuta, edo azpitituratuta behar badu izan, badatorrela, baina uste dut gu geuk ere gure konsumo mailatik eta gure produktuak sortzeko gaitasunetik horri erantzuna mamarko geniokela lehenik.